bertsolariak. Zuen ezkerretik hasita, Egoitz Gorosterrazu. Javier Correros. Miguel María Osegui Luce. José Luis Barberia Civil. Ardon batek bere diketan ditu hainbat mats mota, leitzar garnatxa zubietar piura, iruindar tempranillota, iureneko grazianoa, ledesakaldeko merlota, Gorostarrazuk botila ireki duta denok altxakopa, usta ederra da aurtengoa, ta egin dezagun topa. María Osegui. Bost mutil eta neska, eharra kuadrilla, tarten kimu berri bat, aupa neskatila, naiz Bilbora joateko, banan gogo pila, ta fallara etorri naiz, euskal zalen bila, arrasalde ondenoi, festa astredilla. José Luis Barberia Civil. Arratsaldeon, ta faia maite, patua dugu tarteko, orain bi urte etorri nintzen, triaino animatzeko. Aurtengoan bera ez da partaide, baino nago oroitzeko. Bera izan zen errudun bakar, nere bertsoarra pizteko. Nik egun hartan pentsatu nuen, gai nintzela kantatzeko, zuen aulkia hartzeko, ta hemen goian
jartzeko. Kuben sortu zen arbura dator, euria bilakatzeko, garaia heldu zait pentsatu nuen, guztia demostratzeko. Ander Fontes Iturri. Santa Maria, gracias betia, hori ezer baino lehen, parrokian gaude tapaku esan, redio eta nekauen, hasi aurretik ohitura denez, egin dezagun aitaren eta bukatu ondoren esan, ala begi edo amen. Seminarioan ikasi nula, jonola hantze ematen den. Seminarioan ikasi nula, jonola hantze ematen den. Ainhoa Aramburu. Berria naiz, baina ezagutzen dut, pixkat bersoan mundua. Ardo honenen pare ni ere erreserban egondua. Hau gozo ederra, kolorea, badut gainera fondua, deskortxatuta dastazazu